Bueno, ongi etorriak ama ume saiora, gaurkoan saio pixkat berezia edo. Bilatuko dugu ikusle entzuleen, pixka bat feedbacka edo. Kontua bada, gai asko geratu direla mai gaineratu gabe edo, eta gustatuko litzaigukela jakitia jendeak ze interes edo ze gonbidatu ekarriko zituzten, ezta? Miren? Hori da. Gaurkoan ikusten zuten bezala bi gaude bakarrik, ez dugu gonbidaturik, baina esan bezala, bai asko denboralditik, ez? Nik uste dut gelitu zitzaizkigula gai batzuk, edo gonbidatu faltagatik, edo agenda kontuengatik, eta hortengoan berdin. Agian gogoekin, ez? Tratatzeko edo mai gaineratzeko. Eta, pixkat aipatuko ditugu horien artean zeintzuk egon izan diren, eta zergatik uste dugun interesgarriak izan daitezkela, eta gero, pixkat ikusentzuleek, esateko, horietatik zein agian akaso sortzarazten dizuen interes gehiago, edo, gustatuko litzaizuken benetan esfortzu bat egitea, ez? Horren inguruko aritu, edo testigantza bat bilatzeko. Eta, bai. Baina, egia da, gai batzutan gonbidatua bilatza zaila egiten dela. Baina, ikusiko dugu. Bai, baina esfortzua eingo genuke, edo baita ere, beraiek proposatzen dituzen gai berriekin, akaso guri bururatu ez daizkigunak ere bai. Ez? Baita, bai. Beno, eta gai horien artean... Esaten zuen, oso gai simple, esas sencillak, ez da inara. Ez, zehar lerro adibidez, behin baina gehiagotan atera da, baina, igual akaso ere niri pertsonalki bizitu izan dudalako in vitro prozesu bat eta baina nik askotan proposatu izan dut, ez? Hemen fertilizazio prozesuen inguruan hitz egitarena, iruditzen zedalako gaur egungo matasunarekin lotutako arazo oso latente eta handi bat. Ez dakit arazo edo realitate. Realitate. Bai, baina honek ekarri ditzazken, ondorio eta arazo batzuk, pixkate ikusarazi barra dagoela. Bakardadean biziren prozesu bat izaten dela, orokorrean. Bai, eta oso ez jakina eta oso tabua, nire ustez, ez, oraindik ere. Eta gero datuak ikustara zaztenan, ikuste duzunan, ez dela hain aislatua den zerbait, ez? Osea, emakume asko jotzen nahi halako tratamenduetara, gaur egun, eta orduan, alde batetik, bizipenetik, ez, interesgarriatu zitzaigolako bagian ekartzaena kasu bat, prozesu hori bizitu duen, eta pixka tabu hori gainditu, ez, eta pixka kontatzeko, zer den hor, niri pertsonalki hori pasazitzalako, ez, pixka sorpresa hartu nuela hola prozesu hori bizitzerakoan, zenbat emakume ikusten ditun konsulta horietan, zenbat baldintzapen dauden, ze muga dauden, ze kostea dagoen, ekonomikoa, emozionala, fisikoa, azkenean, hormonazio prozesua badaude tarteko, eta gero ere, igual pixkata aparte dago, baina honek ekartzen nahi duen negozio ere bai, eta hor justo, dela 2 urte aukera izan genuen, ez? Emaginek antolatutako ezamatasu... Jardunaldietan, bai. Ezamatasunak, ez? Eitzen dela, edo, nire memoria. Eta hor egontzen ponentzia oso interesgarri bat, neska unibertsitatetik etorri zen aditu katalana baten eskutik, eta ekarri zituen datu pila bat, pena ez zuteren esku artean, eta lastima ere, ez dela euskalduna, eta inurruti bizitzaena, baina oso argigarria izan zela guretzat, estatu espainolean, zer nolako negozioa suposatzen nahi duen klinika, fertilizazio klinika guzti hauek, horren atzean mugitzen den guztia, eta uste dugu gai hori landu beharrekoa eta interesgarria izan litekela. Bai, zeren datu horiek oso deigarriak eta ez ezagunak zaizkigu, ere bai, ez? Eta gero, hori bizitzaren errealitatea bada, uste dute estatu espainolean, estatu frantseseko datuak jakin gabe, bada aur bat 10etik, horrelako prozesu batetik jaiotakoa dela. Orduan guztiok ingurunean horrelako errealitate bat bizi dugu eta askotan ez dugu jakiten ere, ez delako konpartitzen. Zergatik ez da konpartitzen, tabua badelako eta prozesu hori mingarri eta luzeak izaten direlako bere hortan. Baina hor dago kapitala, ez? Horretaz probesten eta prozesu horretan ematen diren, linea edo horretan, badaude emakumeekiko zapalkuntza batzuk ere.
tarteko. Bai, eta ekipo multidisciplinar falta askore bai, ez? Azkenan, izateialako prozesu oso intensiboak, esaten genuen bezala, eragiten duena zure fisikoan, zure emozioetan, kulpa askorekin bizitzen den prozesua direlako, ez? Eta askotan, jotzen baduzula klinika batera, da, kumbo matizute, ez? Laupota, ingo duzu hau eta askotan igual informazio falta ere de horrek ero zer suposatu dezakeen, hori luzatzen bada, ez bada lehenengoan ateratzen, ze arrakasta tasa dauden, eta, horre guztiak mugitu dezakena, ez? Ze, hori, buruz ezakitzea azki, baina uste dut zela, hor bada bi tratamendu nagusi, ez? Gehiengoak, nik uste entzunez ezagutze dituguna, inseminazio artifiziala edo eta in vitro prozesuak, in vitro barruan badakite existitziela teknika ezberdinak, baina, ezaguna hola, herriexearentzat, ez? In vitro deitzen zaion horiek. Eta hor, uste dut, inseminazioan, 10% inguruko tasa satisfaktorioa edo, aurrera debaztena direla, eta in vitro prozesuetan 25%, 33% artean. Ordo, ez dela automatikoki horrera jotzeagatik esan nahi lortuko denik. Lehenengora tasa basuak dira, bigarren edo hirugarrenera lortzen direnean, baina, noski, bide guzti horretan ematen den prozesua, ez? Eta ere hausnartzekoa edo aldarrikatzekoa bada ere, azkenean mugitzen den industria guzti horren zera, ez? Zen azkenean obodonazioaren tratamendua, gero emakume horiek jasotzen dutena eta klinika pribatu batek ateratzen duen negozioa, horretaz ere, hor gauzak begirada kritikoz begiratzeko aukera izateko, behintzat, datuak ezagutu beharko genituzke, eta ere hausnartu, bide horretan jarri diren emakumen ongizate emozionala, eta ez dela ere bere gain edo bere kulpaz edo, ez? Azkenean, badela zerbait ere oso sistemikoa. Badela amatasuna atzeratzearen arrazoiak eta etxebizitza falta, eta, nola, sistemikoki nola eragiten digun. Baldintza faltak, ez? Guraso izateko eta erabaki hori hartzeko. Hori da, edo beste familia eredu batzuengan pentsatzeko, edo beste gauza batzuk egiteko denborarik ez digu ematenari, oso azkar dijoa, batez ere industria oso azkar dijoa, orduan, bada gai bat, igual aritu edo batzuekin konpartitzeko interesgarria izango zena, beste ikuspuntu, batez ere ikuspegi kritiko eraldatzaile bat garatzeko. Hori bat izan daiteke bat? Ja, egin dula nahiko aurrerapen. Beste bat, plantatzen genuena zen, amonen bereziki ez, rolan inguruan aritza dena, eta bazen ez, ere gustatuko litzaguken testigantza bat agian ez. Buruan genukana, bai. Amona ikuspegi batetik hitz egiten ez, ezieraz, aurretaz, kriantzaz, eta inkluso amonen arteko harreman hori ez. Hortengo denboraldian, pixkat ere zeharlorra gertu izan dela, Andrearekin aritu ginenean, ez, hor nola mugitzen den, guraso bihurtzen zarenean, eta ez, emakume hongan bereziki estruktura familiar guzti hori. Kokatzea. Zazkenean, klaro, hitz egiten genuenetik, ez, oso bizi eredu, kontsumista individualista batean bizi gara oroar, eta normalean ere, gure gazte garaian, gure familia nuklearra, gure gurasoak, edo esto, ez daude hain presente haurtzaroan bezala, ez, gure bizitzetan. Etxeko gauzetan ez zuten parte hartzen ez. Ez. Eta batean guraso bihurtzen zea, eta batean zure gurasoak, balimetzu, ama edo denalakoa, zure familia hori, agertu egiten da berri zure bizitzan. Oso presente. Ohikoena hori da, bintzat. Claro, horrere non berkokatu guzti hori, zure harremana, hori ez, aipatzen zuen Andreak ere, ez da soilik zure ama, zure semalaberen amuna ere bada, horre, hartu eman asko daudela, eta bereziki ere, amone, pixkat, aldarrikapen gisa, eta tamalez, eta prekarizazioagatik, eta kontziliazio faltagatik, baina amonek asumitzen duten, zaintzaile rol hori ikustaraztearen ere bai, eta batzutan ez hautatua. Eta beste batzutan bai. Beste batzutan bai. Baina, hori dena hitz egitea, eta norbaitek lehenengo pertsonan hitz egitea, irutzen zitzaigun oso interesgarriare. Eta hor bada beste
gai bat, edo, bueno, berez, adin kontuari dagokionez ere bai, ama izan ez diren emakume helduen egoeraz. Eta espazioen ere, espazioe konpartitzea, zaintza nola elkarregin, ez? Nola bakarrik ama izan ez den emakume helduaren papera gizartean, bere bizitza guztian seguruenik pairatu ditu, ez? Hola, galdera inkomodo asko, aurre iritzi asko, gauza asko, eta iristen zera bizitzaren momentu batera, non, seguruenik zure kuadrillakoak edo ingurukoak eta beste ardura bat daukaten, eta zukez, edo baduten nor laguntzeko medikura, eta zukez, edo, hor, badago ere hausnarketa interesgarri bat feminismotik egiteko, eta nik uste dut badagoela, feminismoak kokatuta horretan, de nola zainduak izan nahi dugun, nola zainduko gara elkarri, eta ze ardura horien banaketa, ez? Alde batetik, oraindikan emakume helduak hartzen dute bere gain txikien ardura, baina baita ere nola zeinek zainduko gaituen, eta nola zainduko gaituzten, momentu honetan, oraindikan, zaintza prekarizatua eta baloratua ez dagoen unean, ere bai. Hori, eta amonetaz hitz egiten, esaten dugu amonak, aitonak ere badaudelako, baina kostiente garelako, eta datuak horrela diote, oraindik ere emakumeaengan jartzen dugula zaintza karga eta lan guzti horiek, naizta bigura saitatama bat izan, normalan amaren gana joko dugu, edo bere eroriko delako pixu guzti hori. Eta hor ere, pixka bat hitz egin izan duguna urtengo denboraldiko saio batzuetan, ez? Baina eredu aldaketa hontan, ez? Batalka hori ere amonaren enroleekin egon izan garelako batzuetan, saio batzuetan, eta zen, joelen, gaur egun amona diren horiek, nire ama laguntzen ninduenean, nire ama zen, ez? Referente nagusia, eta berak esaten ziana, amen, ni ama izan da ere, ez? Konfiantza osoan nire amarengan, eta gaur egun, gaudenez, ez? Bilaketa hortan, ez dugu gure gurasoen eredu hori replikatu nahi, baina ez dakigu oso ondo zer, baina horren kontra gaudela argi dugu, pues hor amonak ere batzutan sentitzen diela, ez dakitela oso ondo nola jokatu, ez? Edo oso mugatuta ikusten dutena beraien jarduna, eta ez baute egiten konflikto asko sortzen dira, ez? Amona hoien artean, eta bueno, hor badago ere. Bai, edo hor, nungo izan zen? Eskatu ziola bere alabarik kobrat, ordaintzia, diru bat, simbolikoki. Bai. Bai. Eta hor ere, kriston gatazka sortu zen, baina... Ikustarazteko azkenan, ez? Bai, hori da, zen lan. Hori da beste gai bat. Sencilloa. Eta gero, pixkat, eta horrekin lotuta ere, hau ez dakit oso ondo nola definitu, baina, amatasun ereduen, esaten, ez, pixkat, askota hau pila batetan atera da, baina zea eredu sortu nahi dugu, ze zaintza eredu sortu nahi dugu, emakumeak nola gaude hortan, pixka galduta ote gauden, kontsumoak eta kapitalismoak ere asko eragiten digu guzti horretan, baina nik esango nuke pixka bat, autoexigentzia maila oso altu bat ezartzen nahi dugula gure belaunaldiko emakume askok, ez dut esango denek, baina eta kontu zibiltzeko, ez? Eta hor, gero gainera kontu zibiltzeko, ez miren jarri do mezuan se nos está yendo la olla. Bai, hori da, eta pixkat ikuste gainera, se nos está yendo la olla, edo kontuz, a ver si se nos está yendo la olla, ez? Eta, gainera, esan behar dugu, zutan ere ibilbidea pixka guztien den, aparte pertsonalki, guri ere gurutzatu digulako, ez? Amatasunak gure bizitzen da, baina gure ardura ere pixkat amatasunetaz feminismotik aritzeaz hortik hasi zela ere, bai, ez? Kezka ardura batetatik, pixkat eredu berri horren bilaketa hortan ez duten ari garen pendulatzen sobera beste estremo batetara, eta horrere emakumeak pixkat, parro hori galtzen, ez? Eta gure autoexigentzia autoexigentziarik kanpotik eragina dagoena noski, baina baita ere,
baina, nik pertzepzio handi bat dalako, bereziki hasieran, kriantzan hasieran, egiten dela orain badagola dedikazio, enfoke oso handi bat emateko joera bat, eta gerora, asko askotan de la maternidad también se sale, ¿no? O sea, txartzen garela gu geune, boragine batean edo bukle edo inertzia batzuetan, zeinetan gure buruari mina handia egiten digun, gero hitz egiten da estresaz, karga mental, baina horrez, soltatzeko behar bat, ikasteko delegatzen, eta hor zehar lerro ere, niretzat oso klabea dena gure seme-alabak ez diela gure propiedadea izatearen lantzeko behar bat ere, ez? Eta dena ez dugula gu kontrolatuko, da oso abstraktua eta igual filosofikoa gaia, baina niri pertsonalki arduratzen hauen gai bat bada, ez? Oso nahi dugu dena guk nahi dugun bezala egitea, eta horrek eramaten gaitu sobrekontrol eta eta gero azten gara gure buruaz, kargatzen gara 1000 gauzetaz agian ez dela hain beharrezkoak, eta gero datoz arazoak. Baina nor badago ere bai, nik uste, zera bat, azten gara gure buruaz, baina hori ere normala da. Badago punto bat oso zaila da oreka, Ni batzutan sentitut presioa, ez duzu zaintzen zure burua. Osea, ez zaintzeagatik zure burua, esketzit ematen, ez? Ezin, nik uste dut, badugula zera bat denera iristeko beharra eta ezin konformatu gure bizitza prozesuetan. Ez dakit nola esan. Ezin da, ez bazara iristen, gimnasiora juten, yoga egiten, ez dakit zer, zaudelako zaintzen, zaintzea da, oso potentea da. Eta oso, diote, zaintza bakarrik aur txikiena, baina bereziki, momentu horretan bereziki. Eta orduan, zaindu zure burua ondo zaintzeko, bale, ados. Baina nik uste ez dela horren beste, hor dia dago karga individualista bat berriz ere, nik uste dut. Badago, Bai, eta gainera autozaintza normalan relazionatzen dela zuzenan, hori edo joan gimnasiora, edo juntetetik apailegira, edo azazkalak margotu ditzazu, eta gian da niretzat autozaintza ez da hori. Hori da, ez baino eske autozaintzarekin konpontzen da, askotan. Eta gaude berriz, arazo sistemiko bateri erantzun individualista bat ematen. Eta ez da hori, karga mentala, osasun mentala guzti hori, landu eta eskerrak maigainean daukagun, eskerrak zen oso berrezkoa da, baina herri bezala afrontatu behar den istorio bat da. Herri bezala afrontatu behar dugu, zeren alternatiba individualista kontsumista bat ematen badiogu horreri ere, eta beharrezkoa da batzutan horrela ematea, zeren momentu... eta batzutan superficialidadeare ondo dago gure bizitzetan, baina tarteka, ez dela hori soluzioa. Ez da soluzioa. Ez dakit den soluzioa. Bai, da, ja, berez, kriantzeak badakar, eta bereziki lehen urteetan, edo lehen garetan oso intensiboa da, zaintza behar, zure premia dauka bizirauteko, zurea edo zure ingurunekoena, eta evidentemente okupatuko dula espazio asko zure estos, baina ez dezagula hori gehitu. Esan nahi dut, orain delako, zapata respetu osoak, orduan ingotik ikerketa bat, zapata dauden. Lo egiteko, ezakitzen bat teknika dauden. Porteorako, eta dagoela dena superongi, eta ongi etorria, eta jakintza berri guzti hori, baina ez gaitezen galdu hortan, eta ez erotu. Eta gaia, hau da zuk, ebatezeak upedio bat, aukeratu zure guda. Eta egin da bat baina gehiago, baina ezin dugu frente guztiei aurrein aldi bere. Ez, bai. Eta hor pixka bai sentsazioa erotzen nahi garen. Eta nahi denaren kontrola, eta ari garela, ja berez, asko okupatzen, ez? Eta horrek gehitzen, beste 1000 faktore, eta hor... Ez direnak horren zuk esan duzuna, berez, ados nago, zuk esan duzuna, ezin dugula dena kontrolatu, gero joango da eskolara, izango du, justo, irakasle hau, erakusten ari diola ezakitzer, baina gero beste lantalde, bere lagun berriak egingo ditu, bere gurasoak beste gauza batzuk, eta ere bere generazioko seme-alabak direla. Hori da. Ez dago dena gure esku. Ez dago dena gure esku.
Shakiraren kantak ikasiko dituzte. Naiz eta zu saiatu euskal musikarekiko atxikimendu bat lortzen ezakite, noski saiatuko eta gauza eta jarrera kritiko bat delarazten. Bai, ez, eta gauza guzti horiek kajoian jungo die, baina ni batzudan pentsatu dut, Zuramaren gauzak, osatzu gaur egun ze punturaino dire zureak horren beste, ez? Bai, batzuk bai, noski, eta asko apreziatzen ditut, baina beste batzuk, ez? Ez zaude ados guztian berekin. Ez da zure Bai, ez da ondorio zuzen bat, eta ere, batzutan igual, bai, eta ez, erlatibizatzea, bai. Ariketa ere kontrol, pixkat berrartuz lehengo gaia, ez, amonena, eta eta askotan hor sortzen dien gatazkaiek, justamente horregatik, ez, eta da, como nola, manik ez diot pantaiari jarri nahi, ez diot azukrerik eman nahi, ez dakitzen bat urtera arte, eta baina uzten dut egun batean gurason etxean, eta mandiote txutxeak, egon da telebistan. Bueno, a ber, zure guda nagusia hori baldin bada, baina gian momentu batean erlatibizatu dut, esan, zer konpentsatzei gehiago, nire gurasoekin edan marekin, hilabete bat ez hitzein gabe egotea, edo arratsalde batez hori gertatzea. Osea, drama bat da, edo ez da drama bat, ez? Batzutan erlaxatzea, eta gian, sobrekarga hori ez gehitzazu buruari. Bai. Ez dator gaizki. Bai, autoexigentzia. Gaia, ni pertsonaretik, nik aplikatzen dudan araua adibidez da, nik zaintza, beste pertsona batzuk burutu dutenean zaintza hori, delegatzen dut, aspektu guztietan. Hau da, ni ez naiz jungo nire gurason etxera, esatera hau horrela egin baruten, osea, balimada zerbait, agian oso eskandalosa, baina, hau da, nik pertsonalki ez, baina niri horrek, kentzen dialako igual beste burruka bat gehiago gehitzen nire buruari, ez? Pues, gainera, laguntzen nahi date, zaintzen nahi da, pues ya está, zure etxea, zure erauak, punto. Horretik baldin badio, ondo, eta bestela, pues, ez errez. Orduan, hori ez, autoexigentzia, presioa, eta ez dela zure kulpa, ere, ez era sistemiko batean, eta horreri buelta bat eman behar diogula ere bai, eta ze zaintza eredu nahi dugun, eta aurrera pausoak ematea, hori beste gai bat, ezta? Bai. Eta gero, ez dakit, hola... bai. Eta gero, eta hau gainera daramagu, ez, iaztik pixkat, klase arraza ikuspegia txertatzen falta, eta autokritika igual ere guk lehenengoak, baina, asko gustatuko litzagokela ere, ez, beste... Bai, bizipen batetik edo egoera batetik bizi duten amen testigantzak hemen izatearena, adibidez Euskal Herrira bizitza etorri berria izan alden ama batena, edo beste arraza batekoa izateagatik, horrek suposatzen aldituen sesgoak, segregazioak, eta guzti hori hitz egitea eta mai gaineratzea ere, zela gure nahietako bat, idaztik gainera, baina baia da, momentuz ez dugula lortu, pertsona dugun bidatu hori izaten gure artean, baina, uste dugu hori ere izugarrizko, interesa eta premia dagoela gauza horiek ere ikustarazteko, ez? Eta, pixkat, ez, gehiago pertsonaletik editz egiten nuela, uste dut baina aipatu nuela, ez? Ni, zenbat aldi sentitu nahi zen igual, ez? Parke batean bakarrik, semanabekin, denalakoa, baina heldu bezala, ez? Ez ba nahi zerri, ez bazade superintegratua de... Agian ez diate kaso egiten, esaten nula, ni euskalduna izan da, karrazatxuriko ezakitzen, ni ez baizkiate batzutan ateak irekitzen, ez badain erreixa, esaten zuen, ostra, nola sentituko da, nire ondoan dagoen emakume musulmana hau adibidez, edo etorri berri den ezakin horrezakin euskeraz, ez, eta ostra, hortik ere nola biziten, zer gure txuritasun eta guztientatik oso errexitze egiten du hainbat gaietaz, baina ikuspegi intersekzional hori ere kontutan hartzea, oso garrantzitsua edo, interesgarria dela ere bai. Bai, eta ni berez, jada, egon barko ginateke ere beste eztabaida marko batzuetan, ez? Ez gaudenak, eta interesgarriak direnak zeren nik askotan pentsatu izan dut, ez? Neri zerbaitengatik kanpora jutea tokatu izango malitzain edo, nik oso argi daukat, nire seme alabak euskaldunak direla. Ez? Eta jungo naiz Kolonbiako herri txiki batetara, eta nire semeak euskaldunak dira. Ez? Hori markatuko duzula. Segurenik bai. Ez, bai, nik uste. Gabean bai.
Bai, osea, ez, edo behintzat hori transmititzea, gure gauza batzuk transmititzea, seguro nik eramango genuen korrikaren petoa, sortuko genuen korrika txiki bat, orduan, nik hori argi badut, zergatik... Zenien trikitixa eta pendereta jotzen... Ez, baina beste gauza batzuk segurenik, bai, ez? Gure kulturaren ezakit, ez? Hori balioan jarriko... Bai, integrazio ez dela zureari buko egitea, baizik eta alderikoa dela. Zenbateraino gaude prest, beste eziera motak edo kultur marka... Ez, eren ni batzutan kritika nere buruari, ere bai, ez? Tematu naiz, igual nerabekin egonda edo, eta esatea, ez, ni Marruekosekoa naiz. Baina, zenbat denbora daramazu Irunen? 2 urtetatik, irundarrazea. Ez? Bai, eta egiten duzula jarrera batetik, bera aitortzeko. Bai, nik ulertzen dut, hemen bizi eta lan egiten duen guztia, Euskal Herritarra dela, ez? Lan nahi badu, baina, karo, uko egin behar diozu marrokiarra izateari, nik uste dut, eztabaida marka horretan egon barko ginatekela, baina ez gaude momentu askotan interaktuatzen ari orduan, hor eraldaketa batzuk egongo dira, eta nik uste dut, elkar ezagutu eta elkar ulertu barko ditugula gauza asko. Baina, eta honekin lotuta ere, aipatzena, interesgarria irutzen zitzegula adibidez, ongietorri eskolara bezalako programetako edo testigantzak ekarri izana, ez? Azkenean badirelako, guztionei aurre egiteko oso egitasmo interesgarriak, eta baliogarriak, eta hori ere delako beste realitate bat, ez baduzula begiratu nahi, agian ez duzu ikusten, baina eskola formalere muan adibidez, oso iria handiagoetan behintzat, oso nabarmena dela nola segregatzen ditugun aurrak, ez? Eskola txurien eskoletan, euskaldunak, berez? Zakit, horre ez da baida litzateke. Eta etorkinen, edo etorri berrien, edo beste arrazakoen seme-alabak, beste eskola batzuetan, eta guk hori gaina hurbiletik oso modu palpablean ikusi izan dugun errealitatea bat da. Eta seguraski ez dugula egiten modu konstiente edo, nahi horrekin, baina gero gertatzen den zerbait da, eta horrek asko markatzen du, herriaren identitatea, aurroien identitatea, zelagun arte izango duten. Eta herriaren identitatea. Zeren askotan erabaki horiek hartzen dira beldurretik, momentu batzuetan, zure seme-alaben ongizatea edo, zeharreman mota garatu edo helburu horretatik, baina hor, berriz ere, nik uste dut, galtzen dugula herri ikuspegi bat, eta badago goitikan egin behar diren gauzak, erronka potenteak instituzioetatik eta egin behar direnak, oso beharrezkoak direnak, baina baita ere, barrura begirako, eta egunerokotasunean hartzen ditugun erabaki horiek, zeren, azkenean oso argi dago, zure bizilaguna ondo badago, seguruenik, zu ondo egongo zara. Zure bizilaguna zapaldua badago, segurenik eragingo digu. Hortaz, komunitate guztia ondo egoteko erabakiak hartzen baditugu, komunitate guztiarentzat onuragarria izango da. Nik uste dute. Speech bat da zu, Speech, Penara for president. Bai, hombre, Pello deitu behar da, orain, ez? Pello Dufo, Pello Txandiano, Pello Raparaz. Ez, Ainara dut izena. Bai. Bueno, pixka destersionatzeko, ez gai potola da. Bai. Eta honekin pixkat ere zerrerro, baina behintzat nik burutan dudan azken gaietariko bat edo oso potentea. Eta hori ere saiatzen gabiltzana da, harrera familien errealitatea edo ekartzaena. Eta pixkat lehen ere hitz egiten hori ez, badugun, gaur egungo bizi ere duntan dena, hori ez, individuala, baina propiedadean dena da guria, txak erosi, dena erosi, eta horren kutsuan ere da, aurrak ere gureak direna, ez? Eta ez baina zure barrutik, zure genetikatik, zure biologiatik atera, ematen du, ja ez dula emeste balio, ez? Zarregatik ere pixkat lotzen, fertilizazio prozesuan buma, ez? Lehenengo aukera, normalen ez daño ez harrera familia izatea, ez adopziotara jotzea. Naiz hau, ez naiz ere izango happy flower bat, noski bestea bada apostu bat, askoz, gauza gehiago eragiten aldizkizunak bizitzan, eta apostu sakon bada. Baina, dela beste aukera bat, gurasotasun hori bizitzeko, amatasun hori bizitzeko, eta premio handia daguna gainera. Eta,
bueno, nire ez ezagutzetik ere ez dut askoz gehiago bertutako, baina horrexegatik ere interesgarria izango zela, harrera familia gisa, ez? Ama edo guraso den norbait ekartzaena, horrek suposatzen duena, horren hartzean dagoen prozedura ezagutzaena, aurraien realitatea zein den, babes sistemak nola funtzionatzen duen, eta, bueno, Eta gauzak ulertzeko, zeren azkenean nik uste dute badagoela apostu bat aurroiek babesteko, baina, beno, ez ditugu begiratzen. Lau pareten artean dauden programak dira, nik uste dut, bere argi ilunekin, baina, apostua egiten da beraiek babesteko, Gipuzkoan bederen, hori bere argi ilunekin, osea ez nago esaten ari. Baina gero beti komunikabideetan iristen zaiguna da zerbait oso txarra gertatu denean, bai haiekiko edo beraiek sortuta. Ez? Eta orduan badaukagu iruditegi kolektibo bat oso gezurretazkoa, nik uste dut. Neska gazteak bizi duten egoera, aur neska gazteak, violentzia egoera kasu asko daude, eta batez ere lagun batekin bertan lan egiten duen lagun batekin hitz egin da, esaten galera etengabe batean daudela, ez? Azkenean ere kontutan hartu behar dugu, bertan beraiekin lan egiten duten profesionalak, profesionalak, lankarga handia da, eta berez gutxi baloratua, ere bai, dagoen lana dela, lan baldintza oso potente eta egokiak eduki barko lituzke, eta egon barko zen horrelako apostu potente bat, baina, bajak hartzen dituzte, beraien errealitatea oso gogorra da, oso potentea da, eta orduan, horiek aldatzen direnean, aurrak beste galera bat daukate ez, ez da hor aurrak banatzarena, eta bere argi ilunekin, nik uste dute gizarteak kontrolatu beharko lukeen gai bat dela, zeren guztion seme alabak dira. Herritar guztion ardura badira, nik uste. Eta gero harrera familiak, hori, ez irudikatu zerbait oso zera bezala, postu kondo esan duzun bezala, postu bat dela, bere argi ilunekin ere bai, eta bere momentu oso on, eta zaiekin ere bai. Ordan badagai interesgarri bat, nik uste dut, ere bai. Baita. Eta gure proposamena gaurko zonen arte, nik uste. Bai. Hemendik aurrera, bestelako gauza edo proposamenik jasotzeko ere guztiz irekiak, eta konpromesa saiatuko garela gauza eta gehiago sakontzeko pertsonak bilatzen, gonbidatuak bilatzen, eta gehiago osnartzen guztien den inguruan. Bai hori.